garrantzitsuan daude ikastolan, ez? Azkenean kilometroaren urtea izango daude, edo ikasturtea behintzat, denoi tokatuko zaigu, ez? Lan egitea azkenean helburuak lortzeko, ez? Helburu ekonomikoak ere badienak, nolabait ikastolak egin nahi ditu hainbat proiektu egiteko bai beretzako, baina baita ere gizartean, bere tokia izateko, eta hor, tartean, tokatzen zaigu, familia guztiei eta komunitate guztiari, ikastolaren komunitate guztiari tresna bat erabiltzea dela tanta, ez? Nahi gustatuko litzateke jakitea, ondo, zer den zen azkenean tokatuko zaite kalean, horrekin ezagunei eta saltzea eta azaltzerik hola zer den. Bai, saiatuko naiz. Tanta da Euskal Herriko ikastola guztiek erabiltzen dugun tresna bat ikastoletako jaiei laguntzeko. Bere momentuan jai bakoitzak bere zozketa egiten zuen, baina gaur egun denak bateratuta egiten dugu, eta ez bakarrik jaien antolatzaileek, baizik eta baita gainerako ikastola guztiek ere. Beraz, urtero, txartel horien bidez edo zozketa horren bidez lortzen da finantzaketa, bai jaia egiteko eta baita ere jai horri etekin bat ateratzeko. Eta tanta horren salmentan, azkenean inplikazioa desberdina da. Ikastola guztiek parte hartu arren, ikastola antolatzaileak, urtero lurralde bakoitzeko jaia antolatzen duen ikastolak, inplikazio handiagoa du eta konpromiso handiagoa du. Horregatik eskatzen zaigu, bai familiei eta bai langilei, txartel horien salmentan parte hartzeko eta laguntzeko. Da nolabait, esan ezagun komunitateko kideek norbanako edo familia bezala inbar dugun lanetako bat, lortzen dut auzolaneko lan bat, azkenean dirua zuzenan lortzeko ez beste gauzatzuk ere inbar ditugu, dendako komisioan parte hartu edo komunikazioan edo tokatzen diren lanetan, baina hau da azkenean tokatzen zaiguna egitea bakoitzari, ulertzen dut. Bai, tantak ematen duen aukera edo ahalbidetzen duena da jaiaren egunarekiko menpekotasuna gutxitzea. Ze eguraldi txarra egiten baldin badu, jai egunak berak dauzkan sarrerak asko gutxitzen dira, eta honek egiten duena da sarrera horiek nolabait bermatzea urte osoan zehar. Eta horregatik eskatzen zaigu horretan laguntzea familia guztiei. Helburua izango litzateke familia eta langileek tanta hori beste pertsonei saltzea, ez gu guretzat erostea, baizik eta txartel hori bakoitzak bere inguruan saltzea, ze horrek ahalbidetzen du bai dirua eskuratzea, baina baita ere gure kasuan kilometroen proiektua eta kilometroekin ikastolan lortu nahi duguna komunikatzea eta beste ingurune batzutan zabaltzea. Orduan bi alderdi horiek izango dituzke. Eta ulertzen dut, pixka komunitate hori zabaltzea ere helburu bezala, bestela ematen du dela dena guk egin behar dugula eta azkenean eta began ere iritzia ere, baino tankarekin eta kilometroarekin hainbat gauza lortu nahi dira, baserria berritzea, herrien euskalgintzarekin edo euskarari lotutako proiektuak egitea, Ipar Euskal Herriko ikastolekin ere harremanak sendotzea, eta orduan nolai da aurreratzea ere, proiektu horretarako finantzazioa lortzeko komunitate zabalago bat edo izatea, eta beti da esfortzu bat azkenean besteei eskatzea eta azaltzea, zertarako den, baina nik uste hori helburuak ere argi azaltzen baditugu erresagoa da ere, tanta bera sozializatzea eta jendeak eskura. Bai, nik uste oso garrantzitsua dela argi edukitzea ikastolak zertarako antolatu nahi du kilometroak, eta zer egin nahi duen kilometroetatik atera dezakegun diruarekin. Eta horre egintzen apustua zen, ez gelditzea diru hori edo etekin hori bakarrik ikastolarentzat, baizik eta ikastolatik arantzago ere zabaltzea. Eta horregatik baserria eta Añabitarte ingurua txukuntzeko proposamena, gure ez komunitatearentzat oso toki garrantzitsua delako eta herritarrek ere erabili dezaketelako, baita ere gure konpromisoa euskararekin eta
euskal kulturarekin gure herrian, eta horregatik herrian bertan egon daiteken erronkaren bati laguntzeko apustua, eta gero Euskal Herria eta euskararen ikuspegi zabal hori badaukagu harremana iparraldeko eta Nafarroako ikastolekin proiektu hori indartzea. Orduan, iruditzen garrantzitsua dela jakitea tantarekin lortzen dugun diruarekin 3 ekimen horiek lagunduko ditugula. Eta gero ere, igual garrantzitsua ere ulertzea tantaren salmenta bera, nahiz eta familia bakoitzak edo komunitateko kide bakoitzak egin behar duen lan baden ere elkarlanean egin daitekela, Zakit hori ja igual formulak imaginatu beharko die, baina beti ongo delako errez salduko dituna lehenengo egun batean, arte eta denak egun batean salduko dituna, eta besteagatik zailago egingo zaio, orduan ikuste asmatzea dagokigu ere, uste horre elkarri laguntzea ere badela erronka bat, erreztasun handiagoa izan dezakenak edo besteei laguntzea, ingurukoei, gelako jendearen artean edo kuadrillaren artean, edo ikastolatik bertatik proposatuta, juntarizioa ditu dugu, elkarrekin joatea tanta hori esaltzea, goazen azokara, edo goazen zumardira, edo goazen anoetara, edo ezakit ez, pentsatu behar ditugula bideak, errazteko, pixkat gehiago kostatzen zaionari, aukerak emateko baita ere parte hartzeko. Eta egin barreko lan bezala baino, besteekin elkarrekin egiteko eta gozatzeko gauza bat ere, harremanak egiteko tresna bezala. Ze kilometrotako beste helburutako bat ere bada gure komunitatea sendotzea, orduan urtean zehar antolatuko diren ekintzek eta ekimenek eman behar digute aukera baita ere, beste familia batzuekin, langileekin, ikasleekin, elkarrekin gauzak egiteko. Hori zen, pixkat kilometroak egitea erabaki genunean gure ametsa baita, elkarrekin zerbait egitea. Komunitate osoak elkarrekin zerbait egitea. Gaur egun ez dena erresa, baina bakoitzak gure dinamika daukagu eta ez da erresa denbora tarte bat ateratzea, baina lortu behar dugu pixkat horre ilusio hori sortzea eta horrek daukan balioa ere azpimarratzea.